Digital ariketa potolo hau daukagu hemen. Sensore baten ezaugarriak ematen dizkigute, frekuentziaren ikuspegitik, bere amplitudaren ikuspegitik, esaten digute hori mustreatzea nahi dugula, zer problema sortu daitezken, interferentziarek, gauza pila bat, nire bernitzena da, erditik kendu, eta hasi behar naiz irakurtzen eta datuak jartzen. Ia, nahi dugu, sensore baten seinalea, digitalera bihurtzea, hoxe da honen laburpena. Esaten digute, bihurgailuaren ADC, bihurgailuaren tartea da 5 voltiokoa. VRF 5 voltio direla, A2, eta bere laginketa frekuentzia FM, badaukagu datu bat, bidatu, kilohertzio bat, kilohertzio bat. Sensoraren datuak ematen dizkute hemen. Neurtu dezaken sensore maksimoa, presio maksimoa, 10 BP max, 10 pascal, 10 pascal. Minimoa 0, beraz, 0tik 10 paskaletara neurtzen duen sensore bat daukagu. Eskala, sensorearen eskala, KS, voltio bat pascal bakoitzeko. Beraz, sensorearen irtera egon behar da, 0 voltio eta voltio bat 10 pascal arte, 0 voltio eta 10 arteko seinale analogiko bat, tartea hausi izan behar da. VS tarte honetan egon behar da. Baina interferentzia bat ere badaukar. Sensorea interferentzia batekin dator. Eta interferentziaren frekuentzia FMI esaten digute dela 30,1 kilohertzio. Eta bere amplitudea EMI voltio bat. Datu pila bat. Bale. Beda biziko aldera. Egokia da laginketa frekuentzia gure seinalearen datuak kontuan hartuta. Ikusi dezagun, adibidez frekuentziaren ardatzan jartzen baitu gauzak, erantzun dezagun lehendabiziko aldera. Frekuentziaren ardatzan beti bezala izan behar dugu. Gure frekuentzia, seinalearen frekuentzia maksimoa, FS, ez ba, jarri dugu, ez dut jarri, FS, esaten digute, hemen genituen, 200 hertziokoak zirela. 200 hertziokoak, hemen FS maksimoa, 200 hertzio. Baina, FS hau izango da. Hemen tarte hontako seinaleak izan behar ditu sensoreak. Eta laginketa frekuentzia FM esan dugu dela kilohertzio bat. Egokia da? Bueno, bale, seinale hau, frekuentziaren erditik atzera geldaltzen baldin badira seinalea, zeren hemendik arutza mamuak izan behar ditugu, aliasinak, aldortatik, matematikoki egokia da. Baina, diseinu irizpide bezala guk hartu genuen irizpide bezala, laginketa frekuentzia izan beharko zala 20 aldiz sensoraren frekuentzia baino altuagoa. Kasu honetan, hau 200 denez, 4 kilohertzio baino altuagoa izan beharko zan ondo diseinatzeko. Beraz, galdera da, erantzuna da, egokia da, matematikoki posible da, informazioa ez dugu galdu behar, seinale honen informazioa ez dugu galdu behar, baina egokiagoa izango zan 4.000 hertziotik gora aukeratzea muestreo hau. Goazten bigarren galderarekin. Vale. Ze aliasin sortu behar zaigu interferentziarekin. Vale, behatala. Interferentzia. Marraztu ditzagun berriz F ardatza, gauza guztiekin, informazio guztiekin. Beti bezala. F ardatza, hemen. Hemen txauka gure FS, 200 hertzio, hemen gure laginketa frekuentzia, kilohertzio bat, FM bat kilohertzio, eta esan bezala, hemen problemak izan behar ditu, beti, arazo hauetan, izan behar ditu, honen erditik, arutza eskuinera, zerbait baldin badago, problemak izan behar ditu. Badaukagu zerbait, seinalea ez, baina interferentzia bai, hemen daukagu FMI, dagola, hemen dikarutza, 30 kilohertziokoa, 30 kilohertziokoa, 30,1 markatu kilohertziokoa, eta hau, hemen dagoenez, hau, lagintzen badegu frekuentzia honekin, hau, desagertu behar zaigu eta beste zerbait sortu behar zaigu. Eta zer sortu behar zaigu? Laginketa eta frekuentzia hauen arteko diferentzia. Baina ez da hori horren zehatza. Ikusi beharko dugu seinale hau ze gertu dagoen honen multiplotik. Bale, hau baldin bada kilohertzio bat, hemen daukagu. Hau urdin hartuko dut, barkatu. Hemen hartuko dut hemen egongo zen 2 kilohertzio hemen dago. Hemen egongo zen
3 kilohertzio, orduen hartu beharko ditugu lagin eta frekuentziaren multiploak, eta ikusi behar dugu hau zeinen dago gertuena. Ikusiko duzu hemen, hogeita mar aldiz FM, hau dela hogeita mar kilohertzio, hau dela haunen multiploa, eta hau dago gertuena. Orduen hori ikusi beharko dugu. Multiploa hauek hartu eta ikusi zein dagoen gertuena gure aldiasin problema hau sortu behar duen frekuentziarekin. Beraz, hemen, bi hauek kontuan hartuta, hemen sortu behar zaigu errore bat, seinale bat, edo aliasin bat, dala daukagun seinalearen frekuentzia, kasu honetan emi da, ken multiplo hau, hogeita hamar aldiz FM-erena, eta FM, eta hau da, hauxe, hogeita hamar koma bat kilohertzio, ken hogeita hamar kilohertzio, honek eman behar digu, 100 hertzioko seinale bat, 100 hertzioko seinal motel bat, interferentzia altu honek eman behar digu, 100 hertzioko seinale motel bat. Beraz, sortu behar zaigu, errore, edo seinale errore bat, tensio errore bat, emi sortutakoa daukala amplitude hau, honek amplitudea zeukan voltio batekoa, bai, voltio batekoa, desfasea da 0, altuago delako, bider seno, bi pi 100 hertzioko seinale faltsu bat, biderte. Eta begiratzazue, 100 hertzio horiek sartu behar zaizkigu gure seinalearen artean. Eta nahastu behar zaigu seinalearekin, eta ezin izan behar dugu hori saiestu. Eta gainera, voltio bateko amplitudea. Eta hau da, Pascal bateko errorea sartu behar digu interferentziak. Hau oso altua da. Beraz, egin beharko duguna da, urrengo atan eskatzen digutena, filtro bat diseinatzea. Ja, esaten digute, filtro bat diseinatzea, interferentzia hori kentzeko eta balio gabaitzeko horrekin. Beraz, berriz marraztu behar dut, zeatalean, frekuentzia ardatza, baina orain filtroa diseinatzeko. Ia, txukuna bat zaidan. Hemen filtroa diseinatzeko hau logaritmoan jarriko dugu. Hemen izan behar dugu gure FS 200 hertziokoa. Hemen daukagu gure interferentzia hogeita hamar koma bat kilohertziokoa. Eta nahi dugu hau balio gabetzea bider 0,0 bat. Orduen, filtro bat diseinatzerako ze irizpide hartzen genuen. Ebakidura frekuentzia bat behar dugu hemen, hauek pasatzen usteko adibidez berdea jarriko dut, pasatzen usteko onutzaino, frekuentzia ebakiduru bat, onutzaino hartzen genduela irizpide bezala FS berdin, 10 aldiz gutxienez FS. FS bat dimada 200, 2 kilohertzioko ebakidura frekuentzia behar dugu filtro honentzat, honek aldaketarik ez izateko hemendik pasatzen dira, filtrotik pasatzen denean. Bale? Hemendik aurrera, hemen izan behar dugu balio gabetu behar zaizkigu seinaleak, eta guk nahi dugu frekuentzia hau balio gabetzea pila bat. Bale? Lehen ordeneko filtro bat hartzen badegu, honek balio gabetzen du, 20 dezibelio hamarkada bakoitzeko, eta ikusi beharko dugu nahikoa dan onutzaile gatzeko. Guk nahi dugu hemen, hau irabazpen hau izatea, 30,1 kilohertzio hauetan, izatea oso bajua. Kasu honetan, hau daukagu. Hemen, hau kalkulatu dezagu, FS zati FMI, baina ere esaten digute CDC irabazpena. Hemen, irabazpenik ez duguten eskatzen, diseinatzen dezakegu hau irabazpen hau GDC izateko bat. GDC izateko bat, berdin bat, edo 0 dezibelioko irabazpena. 0 dezibelioko irabazpena izateko hemen. Eta horrela, irabazpen hau izango zen GDC dela bat, bider ebakidura frekuentzia, igual formula osoa jarriko dut. GDC erabaki dugula bat, bider ebakidura frekuentzia zati FMI. Eta hemen sartzen baldin badegu, ebakidura frekuentzia 2000, hau bat, horrela erabaki dugulako ez dutelako besterik eskatzen, eta hau 30.000, hau ateratzen zait 0,066. Eta hau ez da 0,0 bat baino txikiagoa. Beraz, lehen ordenako filtronekin ezin gara onutzaile gatu. Aukeratu beharko dugu, bigarren ordenako filtro bat, daukala horrelaxeko malda handiago bat, 20 dezibelio hamarkada bakoitzeko, eta orain kalkulatzen badegu irabazpen hau hemen 30,1 kilohertzio hauetan, kilohertzioen formula hauxe da hauxe GDC izango zala bat, bider ebakidura frekuentzia zati FMI ber bi. Eta orain bai, hau niri ateratzen zait 0,00 dela
0,0 bat baino txikiagoa. Beraz, filtroa horrelaxe izan beharko zen. Beharko genuke bigarren ordenako filtro bat, ebakidura frekuentzia honekin, irabazpenik gabe ez dutelako eskatzen, eta horrelaxe lortuko genuke interferentzia honen eragina horrelaxe balegabetzea. Honen ondorioa zein izan behar da? Begira, aliasinaren ondorioz genuen seinale hau, voltio bat izan beharrean, izango zituen 0,004 voltio. Hau da, 4 milipaskalen errorea izango genuen, 10 paskal beharrean, igual 40 milipaskalen errorea, ez voltio bat paskal bakoitzeko. Izan beharrean paskal bateko errorea, honek sartzen duela, izango genituen 4 milipaskaleko errorea filtroaren eraginez. Eta filtroa pasatuta, orduen muestratu beharko genuke. Ados, eta guazen orain azkiniko galderera. Hau, berriz urdinak jarri behar dut. Hemen esaten digute. Laburpena da, zenbat bit behar ditugu, bereizmen hau nahi badugu. Orduen, tarte guztia da 0 paskaletik 10 paskaleta. 10 paskaleta. Eta 10 paskal. Eta nahi badegu 10 milipaskaleko bereiztasuna, tarte guzti hau zatitu beharko dugu 10 paskal. Zati bereizmen hori 10 milipaskaletan beharko genituzke 1000 zati. 1000 zatitan egin beharko genituzke gure tarte guztia, bereizmen ontara hilegatzen. Eta orduen, zenbat bit behar ditugu gure tarte analogi guzti hori, hau baino, zati tarte txiki gutxi gehiago izateko. Hemen, 8 bit erabiltzen baditugu, 256 zatitan zabitzen dugu. 9rekin 512. Eta 10rekin, 2 da 1000 eta 24. Nahikoak izango zirela, ailegatzeko bereizmen ontara. Ados, beraz, ariketa potula, baina hemen daukazue ebazpen osoa.